Jainkoak libra gaitzala arrotzetik, Jesukristo gure jaunaren gurutzean izan ezik. Gurutze horretan dago gure salbamena, bizia eta piztuera. Berak salbatu eta askatuko gaitu. Gaur ospatzen dugu Gurutze Santuaren gorapena. Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean, amen. Jesukristoren grazia eta jainko aitaren maitasuna izan bitez beti zuekin. Zeniok, eskaizagun jainkoari gure barkamena. Jesus jauna, mundura gu salbatzera etorria, erruki jauna. Jesus jauna, Espiritu Santuaren grazia etengabe geurekin zaituguna, Kristo erruki. Jesus jauna, gure egintzak epaitzera egun batean etorriko zarena, erruki jauna. Erruki dakiula jainko guzti zahaltzuak, eta gure pekatua barkaturik eraman gaitzara betiko bizitzara. Aintza zeruetan jangoikoari eta pakea lurrean harengoko gizonai. Hain handita eder zaitugulako, horazu, bedenkatua zu, hauspe. Eskagur, eskerrak zuri. Hainko jauna, zeruko errege, hangoiko aita argustiduna. Jauna seme bakar, Jesukristo, hainko jauna, jainkoaren bildotz, aitaren seme. Zukentzen dezu munduko pekatua, erruki jauna. Zukentzen duzu munduko pekatua, entzun gure deia. Aitaren eskuinaldian jarririk zaudezu, erruki jauna. Zu bakarrik santua, zu bakarrik goigoikoa, Jesukristo, Espiritu Santuarekin, jainko aitaren argitan. Amen. Egin dezagun otoitz. Hoi jainko, zure seme bakarrak, gurutzeko eriotza onartzea nahi izan zenuen, gizon emakume guztiak salbatzeko. Egizu haren misterioa lurronetan ezagutu dugunok, iritsi dezagula zeruan ere salbamen betea. Zure seme Jesukristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jainko eta errege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Zenbakiak liburutik. Egun haietan herria bideaz gogaituta gaizki ezaka hasi zen jainkoaren eta Moisesen aurka. Zertako atera gintuzun Egiptotik? Basamortuan hiltzeko? Ez dugu ogirik, ezurik, eta asperturik gaude manadelako janari kaskar horrekin. Jaunak zuge pozoitsuak bidali zizkion herriari, eta haien ziztadaz Israeldar asko hiltzen. Orduan Moisesen gana joan eta esan zioten, pekatu egin dugu jaunaren eta zure kontra gaizki ezaka jardunez, erregutu jaunari zugeak gugandik urruntzeko. Erregutu zuen Moisesek herriaren alde eta jaunak esan zion, egizu brontzezko zugea eta ipini agabaten muturrean. Zugeek zista egindako guztiak brontzezko zugeari begiratzean sendatu egingo dira. Egin zuen Moisesek brontzezko zugea
eta Agaren muturrean ipini zuen. Eta zugeren batek norbaiti zista egiten zionean, brontzezkoari begiratzen sendatu egiten zen. Jaunak esana. Eskerrak zuri, jauna. Ez ahaztu jaunaren ekintza handiez. Ez ahaztu jaunaren ekintza handiez. Entzun nene herri, nire irakazpena. Makurtu belarria nire esanetara. Alegitan mintzatuko naiz. Antzinako eskutukiak azalduko ditut. Ez ahaztu jaunaren ekintza handiez. Baina hiltzen zituenean, Jainkoaren bila hasten ziren. Damutu eta beraren bila lehiatzen. Gogoratzen ziren Jainkoa zutela arkaitza. Goigoiko Jainkoa beren askatzailea. Ez ahaztu jaunaren ekintza handiez. Aleluya. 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 Adoratzen zaitugu Kristo eta bedeinkatzen. Gurutzean, hilez salbatu duzulako mundua. Aleluya. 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 Hauna zuekin. Jesukristoren evangelioa San Juanen liburutik. Aldi hartan Jesusek esan zion Nikodemori, ez da inor zerure igo zerutik jaitsi zena baizik, gizonaren semea. Moisesek basamortuan brontzezko zugea altzatu zuen bezala, hala izan behar du altzatua gizonaren semeak. Harengan sinesten duten guztiak, betiko bizia izan dezaten. Izan ere, hain maite izan zuen Jainkoak mundua, bere seme bakarra eman badizion. Harengan sinisten duen inor gal ez dadin, baizik eta betiko bizia izan dezan. Jainkoak ez baizuen bere semea mundura bidali, mundua kondenatzera, haren bitartez mundua salbatzera baizik. Jaunak esana, maiteok, gaur irakurgaietan ikusi dezue, egiten dela halako erreferentzi bat, basamortuan Moisesek altza zuen zugeantzeko monumento halakoa behin. Eta esate zuten, ari begiratzen zioten denak sendatuak zirela. Israel basamortuan zugeari begira jarriz eta sendatu egiten zitzaiekien, beneno hilkorratik eraindako zauriak gauza bera geuk ere gurutzeari begira nolabait sendatu lehike. Azkenean izango duke, baina zein gure artean nork ezoka zauririkan. Eta hori baino gehiago izango duke, zauririk espada euskagu, zer izango gineke? Nola ulertu hainbat zauri, hainbat gauza mundu guztian daudenak, gu geuk espaldeu sentizen gure bihotzean zauri batzuek. Ez gordetzeko, geuk ere sendatzeko, eta sendatu behar hori eskatzeko beti ere. Horregatik izango nuke guk ere, noizien behin, baina nik izango nuke sarritan gainea, beti ere begiratu behar gendu gela, Jesus gurutzean, bere zauriak, zergaitik horrela zaurita hiltzen gurutzean gure Jesus. Baizik eta guri osasun emateagatik, guri postasun emateagatik. Horregatik izango nuke guk ere geure zauriak nozian behin begiratu emilar ditugula. Zergaitik zauri hori edenak, nola bait, alde batela gatzen bat dugu, o ez baditugu behitzen noizian behin, izango nuke bizigera pixka zea batean, dainu batean. Ez, zauri horieke baduke beren indarra. Ez bertan gozatzeko, ez bertan, ez hileike, hori zauriak beti ere sendatzeko dira. Baina jakin beharra da, beti ere zehose badaukagula. Eta horregatikan beti ere betuko dugu
aldamenekoa, lagun urkoa, eta hobeto ulertuko dugu haren zauriak ere. Ez diogu egin nahi ez ikusiarena beste aldera begiratuz, ez. Inogo zauriturik eta bestaldera begiratuz. Hori beti izango gure aldamenean ere, bai? Eta beti izango gara begiratu beharrak oieri. Eta nola bait, laguntza eman beharra. Laguntza eman beharra. Daukagu oso gertakizun ederra, Jesu Kristo, datze egin diguna, nola Jerikoko bidean, zauritu zeon, eta lehenengo apaisa bat, beste aldeko apaisa baita ere, pasa ziren, da aldamenean pasa, begira eta alde. Genean, pagano bat izan zen, bere gana urreratu, altzuen bezala sendotu, bertan, bere asto gainean jarri eta eraman zuen zada batea. Horretik esango duke, gure zauri horiek garrantzizkoa direla. Ez bertan gozatzeko, ez, hori izango litzake, psikologikoki eta zitatik kanpora. Baina besteak ulertzeko, besteen gertu egoteko, besteen zaurietara ikusteko eta zer egin leikeen galdetzeko gure buruei beti ere. Horrekin esango nuke gaurko egunean, gurutzeari begiratzea, ez da gauza bat esango nukera psikologikoki, ez da beti hortak gaudela eta beti triste gaudela eta ez. Baizik eta badakigu gurutze hori salbatzaile izan dela. Salbatzaile izan dela, Jesu Kristo bertan salbatu gaitula, eta zauri horiek errekonozituaz geure gane bai, geure bizitzane bai, nola lagundu besteak ere bere zauriak sendotzen. Hori da nik izan nuke gurutzeko misterio ederrena, eta Jesu Kristo lagadigun, izan nuke, laguntasuna eta bizitasuna nola bizi behar dugun zori horietan ere. Hala izan. Gure alde bizi eman duena bitarteko dugunez, odezagun uste honez jainkoaren gana eskari hauek egiteko. Itxasoan, txalupa bezala, mundu osoan dabilen kristau elkartea, bere jaun piztuari begiratuz, egon dadila beti zabalik gizon emakume guztientzat, eta eskain diezaiela denei jainkoaren adiskidetasuna. Eska dezaiogun jaunari. Baserritar, abeltzain eta langitzan ari direnak izan ditzatela beharrezko dituzten laguntzak, eta beren lanez jakin dezatela jainkoa gorezen eta denei on egiten. Eska dezaiogun jaunari. Kristau izateagatik eta beren fedearen testigantza egiteagatik, pertsegituak eta zigortuak diren zenideek izan dezatela espirituaren indarra beren fedean irauteko. Eska dezaiogun jaunari. Gaur egun ere, izan daitezela gure artean sare botatze lanean, hau da, evangelioa eskaintze lanean, gogoz ari izango diren bokaziodunak. Eska dezaiogun jaunari. Hala eskatzen dizugu, bere piztueraz pakea eta poza ekarri dizkigun Jesukristo gure jaunaren bitartez. Amen. Edenkatuazu jauna zeru lurren jangoikoa, zure esku zabaletik hartu dugu, orain ekarri dizugun ogi hau, lurraren indarrak eta gizakiaren lanak sortua. Hauxe egingo zaigu, biziaren ogi. Edenkatuazu jauna, orain eta beti.
Bedeinkatuazu jauna zeru lurren jangoikoa zure eskuzabaletik hartu dugu, orain ekarri dizugun ardo hau. Mahatzondoaren indarrak eta gizakiaren lanak sortua. Hauxe egingo zaigu betiko zorionaren edari. Zenideok egin dezagun otoiz guztiok batean, eleiza osoaren oparia jangoikoari eskaintzerakoan. Hauna, mundu guztiko pekatua kentzeko, gurutzeko aldarean eskainitako opari honek, garbi gaitzala bekatu guztietatik. Jesukristo gure jaunaren bitartez. Hauna zuekin, gora bihotzak, eskerra jangoiko gure jaunari. Egokida bai eta zuzen, bidezko eta salbagarri, nonai eta beti guzturi eskerrak ematea, jauna eta guzti santu, jainkoa alguztidun betiereko horri. Gurutzeko zuaitzean, ezarri baituzu, gizon emakume guztien salbamena. Heriotza sortu zen toki batetik, beretik, zor zedin bizia. Eta zuaitzean garaia izandako etzaia, zuaitzean garaitua begerta dezedin, Jesukristo gure jaunaren bitartez. Honen bitartez, aingeruak zure handitasuna goresten dute. Zerutar espiritu eta potereek zure ospea adoratzen. Goiko indar eta serafin doatzuek zure auspez agur egiten. Ostazun berak baititu zerutar guztiak elkartzen. Onar ezazu jauna, haien gorezpenetik, bat egin ditzagula guk ere geure kantu hotzak. Santu, santu, santua, Guztien jangoiko jauna, zerun lurrak beterik dauzka, zure diztirak, Osanna zeru goienetan, edenkatua, jaunaren izenean datorrena. Osanna zeru goienetan. Santu zera bai jauna eta santutasun guztiaren iturri. Egitzazu bada santu ogiardo hauek zeure espiritua isuriz, Jesukristo gure jaunaren bitartez. Gorputz eta odol egin daitezen guretzat. Berak saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zijoala, ogia hartu, eskerrak emanez zatitu zuen, eta bere ikaslei eman zien esanez, hartzazue eta jan guztio kontatik, hau nere gorputza data, zuentzat emango dena. Eta falondoan berdin, kaliza harturik, berriz ere eskerrak emanez, bere ikaslei eman zien esanez, hartzazue eta edan guztio kontatik, hau nere odolaren kaliza data, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat pekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizu hau nire oroigarri. Hau da sinismenaren misterioa. Horregatik jauna, zure semearen heriotza eta piztura gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu. Zuri eskerrak emanez, aldarean zeure zerbitzari onartu gaituzulako. Eta apalki eskatzen dizugu, Kristoren gorputza eta odola hartzen ditugunok,
Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Izan gogoan, jauna, mundu guztian zabaldurik dagoen zeure eliza, eramazu maitasun osora, Frantzisko gure aita santuarekin, Jose Ignacio gure gotzaiarekin, eta eliz gizon guztiekin batean. Hora bat izan, jauna, mundu honetatik zeuregana eraman dituzun zure zerbitzariak. Gaur gogoratzen dugu, Ana bereziki. Zeuregana eraman duzun zeure zerbitzaria, eriotzean zure semearekin bat egin duenez gero, piztueran ere berarekin bat izan dadila. Era berean izan gogoan, jauna, pizteko itxaropenean joan diren gure zenideak eta hildako guztiak ere. Arritzazu zeure aurpegiaren argitan. Erruki zakizkigu arren, gu guztio betiko bizia iritsi ezagun, Jainkoaren Ama Maria Virgina doatzuarekin, haren zenar Jose santuarekin, apostolu santuekin, eta gizaldi guztietan zure adiskide izan diren santuekin. Haiekin batean gore zaitzagun, Jesukristo gure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri jainko aita algustidun hori, Espiritu Santuarekin batean, ospe eta aintza guztia, gizaldi eta gizaldi guztietan. Amen. Salbatzaileak agindute irakatziari jarraituz, beldur gabe kanta dezagun. Aita, zeruetan zerana, santu izan bedi zure izena, etor bedi zure reinua, egin bedi zure naia, zeruan bezala lurrean ere, emaiguzu gaur, egun honetako ogia, barkatu gure zorrak, guk ere gure zordunei, barkatzen diegun eskero. Ez gaitzatzu ziten taldira erortzen, baina atera gaitzatzu gaitzetik. Atera gaitzatzu jauna gaitz guztietatik. Eman guzu pakea gure egunotan. Zure errukiari esker, pekatutik garbi bizi gaitezen eta estualdietan sendo. Betiko zorionaren itxaropenean, Jesukristo gure salbatzailea, noiz etorriko den zai gaudela. Jesukristo gure jauna, zuk esana da apostoluei. Pakea usten dizuet, nire pakea ematen. Begira, zeure elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei. Eta zure gogoa den bezala, emaiozu elizari pakea, eman batasuna, errege bizi baizera, gizaldi eta gizaldietan, jaunaren pakea beti zuekin. Jainkoaren bildotza zukentzen duzu munduko pekatua, erruki jauna. Pangoikoaren bildotza zukentzen duzu munduko pekatua, erruki jauna. Pangoikoaren bildotza zukentzen duzu munduko pekatua, zu pakea. Ona hemen jangoikoaren bildotza, ona munduko pekatua kentzen duena, zoriontzuak jaunaren maira deituak. Ni ez nahi, Señor, zu nire etxean sartzen, baina ez alziz bat.
Eko aurrean, aitasuna zeukan, bihotza mendean. Urtu zagun beti, Jesus jainko jauna, sakramentu hontan, gurekin dagoena. Apostoluei, minez esan die, ni gaur saldua naiz, biharriko naute, aitaren ganako, denbora zait bete, ona orai zenbat, zaituztedan maite. Urruzagun beti, Jesus jainko jauna, sakramentu hontan, gurekin dagoena. Egin dezagun otoiz, betiko erospenaren sakramentua harturik, apalik eskatzen dizugu jauna. Bere semearen oinazetan parte hartu izanaren oroipena ospatzen dugunok, bete ezagula geuregan Elizaren onerako Kristoren ekaldia falta zaiona. Errege bizi baita, gizaldi eta gizaldi guztietan, jauna zuekin. Bedenka zaitzatela jangoiko alguztidunak, aitak eta semeak eta Espiritu Santuak. Zoazte jaunaren pakean. Maite Maria, egiguzu lagun, zure bitartez Jesus, ikusi dezagun. Zure bitartez Jesus, ikusi dezagun. Errosaio santua. Nahi gabezko gertakariak, lehenengoa,
Jaunaren otoitza Getsemaniko baratzan. Gure aita zeruetan zerana santu izan bedi zure izena, etor bedi zure erreinua, egin bedi zure naia zeruan bezala lurrean ere. Agur Maria, graziaz betea jauna da zurekin. Bedeinkatua zera zu andre guztien artean eta bedeinkatua da zure sabeleko frutua Jesu.